Bidegorriarena, hori proiektu hau ez da proiektu de construcción obrarena, hau da, lehenengo alternatibak aurkeztea ikusteko nondik nola goazen diseinuan orokorrian. Gero proiektuak ekarriko ditu detaileak, eta adibidez, kurba hori ikusten danez arazoak daudela, aportazioetan sartu eta kontutan hartuko da zerbait da. Begiratuko da, beste soluzio topatzen da, horrei hobetzeko inguru hori. Espaloiaren kontuan, berdina. Espaloiaren kontuan zabalera bakarrik neurtu dira. Besterik ez da egin. Proiektua egiten danean, noski kontutan hartu beharko da, zer kota eramango duen, jarraipen bat edukitzeko, galiboa garajetara sartzeko, eta hori bateragarri egiteko, hori balbera gutzak atxi beharko da kabila zerbait, hori proiektuan ikusiko da. Beraz, importantia zuen aportazioetan hori geratzea isladatuta baita ere, gero proiektu egiten danean kontutan hartzeko. Eta hirugarrena horren kontua, beste prozesu parte hartzaile baten baitan kokatu zen. Eta hor, egin zen, zozketa bat herri osoan, eta aukeratu zian hiritar multzo bat, eta hiritar multzo horrek proposamen bat egin dio udalari, fase honetan zer sartu eta zer ez. Zerrenda luze bat, hasieran proposamen bat zegoen, gero eskakizunak egon zian beste leku batzuetakoak, eta hiritar parte hartze prozesu horretan zeuden hiritarrek bere proposamena egin zuten, esan ez, hau bai eta hau ez. Eta hori da udalak onartu egin duena eta esan duena, lehen fase honetan honen arabera egingo dugu. Eta etorkizunera revisatu beharko da eta geratu dira hor aidian aztertzeko bai Altamira, bai Erguin, bai beste hainbat leku. Beraz, oain prozesu parte hartzaile hau aprobetxatu nahi da, ikusteko Altamiran ea gehiengo alde dagoen, ala ez dagoen.